elkartzen garen bakoitzean Osaba beti izan da oso sukaldari ona, oso plater zaporetsuak egiten ditu eta asko gustoko dut kokotzak pilpirian sukaldatzen dituenean. Eta atletik jolasten duenean ere beti daukagu hitzordu bat, familiako giroan eta atletikeko partidua ikusteko. Oso atletik zale sutsua delako bera. Uste dut Bilboko alkatea euskalduna izan behar duela, Bilbo euskaldundu behar dugu eta bai hizkuntza eta bai kultura sustatu beharra daude. Bestalde ere uste dut alkalea sentibera izan behar duela. Bilbo hiria hasteko hiritarron behar izanetatik hasiarazi behar dugu eta uste dut hor dagoela Bilbo benetan hasteko eta garrantzitsu bilakatzeko gakorik garrantzitsuena. Uste dut gazteok ere politikan ere badaukagula zerresan handia eta bere politikan ere gazteontzako parte hartzea aktiboa izan dadila ere gustatuko litzaidake.